Jasangarritasuna igo da moda pasareletara ere, eta oihal naturalekin egindako arropak indarra hartzen ari dira. Artilea, kotoia, zeta eta gaur protagonista izango dugun lioa. Lioak euskal ekonomian pisu handia izan zuen mendeetan zehar. 19. mendearen erdialdean krisian murgildu zen arte. Izan ere, Ameriketatik etorritako kotoiak hartu zuenaren lekua. Baina gerra ostean, berriro ekin zioten lioa ereiteari, eta baserri askotako ekonomia osatzeko lagungarri izan zen. Emakumeak arduratzen ziren gehien bat lioaren prozesuaz, ereitetik oihal bihurtu arte. Gaur egun, moda firmek bere lehen gaien artean dituzte liozko eunak, baina zaila zaie bertakoa lortzea. Teknikak, Euskadiko Lanbide Heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak, aktibitate hau euskal ekonomiara itzuldadin urratsak eman ditu familia profesional ezberdinetako zikloak uztartuz. Proiektu honek alde batetik ezagutza berreskuratzeko aukera ere eman digu. Tradizioa ere nolako lanak egiten ziren, ze ofizioa izaten zen, batez ere emakumeak lan egiten zuten asko aria ateratzen eta horrela ere bai. Ezagutza guzti hori gure ikastetxetara zabaltzeko aukera eman digu eta berrikuntza aplikatuko beste proiektu bat bideratzeko material berriak, produktu berriak sortzeko, eta azken finean gure ikastetxeen arteko eta teknikaren arteko elkarlana ere bideratzeko. Fraisoro nekazaritza eskolan lioa erein eta jasotzea lortu dute. Lur zati bat dute lioa landatzeko. Urrian ereiten da lioaren hazia, eta udan biltzen da. Landarearen hazkuntza dronen bidez kontrolatzen dute, ekoizpenaren egoera gertutik jarraitzeko eta behar diren tratamenduak doitasunez aplikatzeko. Horrek ematen dugu, landa horren egoera momentu une horretan, hegaldi egiten dugun une horretan. Eta hori errepikatu dezakezu, nahi duzunean egin dezakezu hegaldi hori, astero, hilabetero. Eta horrek ematen dugu informazio asko, landarea nola dagoen, ze estado fenologikoan dagoen une horretan. Eta ondo azitzen ari den, nun ari den azitzen hobeto, nun okerrago. Horrekin orduan prozesu guztia optimizatzen da, eta lortzen duguna da esplotazioa eraginkorra. Droneak daraman kamera espektroanitzak argazkiak egiten ditu, 6 aldi berean. Argazkiak ordenagailuan prozesatzen dira eta landaketaren datuak ateratzen dituzte. Gu daukagu hori, ateratzen dugu hortik ortomosaiko edo mapa bat, dagoena georreferentziatuta akats zentimetrikoarekin, eta hor ikus daiteke ze estado vegetatibotan dagoen. Hau da, nun dauden gaitzakin dauden landareak adibidez, edo nun dauden landareak ur gehiago behar dutenak, eta bar. Bi urte daramatzate proiektua lantzen. Nekazal zatiaz arduratu dira bereziki, eta dagoeneko ikusi dute ekoizpen errazeko landarea dela. Bi urte eta gero ikusi duguna da oso errez ematen den uzta badala, eta apenas tratamenturik ez du behar, erinketa ondo egiten baldin bada, lekuzkanpoko belarrak ez dira ateratzen, herbizida funtzio bat egiten duelako. Urrian haziak hartzen digute, urrian egiten dugu, eta gero berez landarea lehortzen utzita gero, iztaien izaten dela, bildu egiten da, eta bildu egiten da ipurditik aterata. Iaz bildu zuten lehen lio uzta,
eta 2 erabileratara bideratu zuten. Zurtoina ehungintzarako eta hazia elikadurarako. Ehungintzarako lehen gaia lio aria da eta prozesu luzea behar du. Fraisoro eskolan zuntza eskuratzeraino iristen dira. Horretarako enriatu deituriko prozesua egiten da. Hau da, lurrean jartzen da lioa kalamuoe baten gainean, busti egiten da hartzidura eragiteko eta landare barruan dagoen ehunzuntza ateratzeko. Zuntz hori ondoren, orraztu, tiratu eta irun egin behar da ari fina lortzeko. Garai batean lan astunak ziren hauek. Trangaketa garbariarekin egiten zen zuntza ateratzeko. Lan horrek indarra eta trebetasuna eskatzen zituen. Eta ordu asko behar ziren ari fina lortu ahal izateko. Gaur egun, prozesua mekanizatzea da helburua. Helburua da, gure ekoizpena kontutan izan da, makinak ekartzea pixkat automatizatzeko zengatik. Hemen egiten dana, oraingoz da dana eskuz. Orduan, honen helburua izango litzateke automatizatzea eta zenbakik egiten hastea. Hau da, sektoreantzako ekoizpen erakargarri bat izateko izan behar da. Gehien bat errentagarria. Hazia berriz olioa erauzteko erabili dute, naiz eta beste erabilera batzuk ere izan. Hala nola, irina eta animalien pentsurako torta egiteko. Olioa ateratzeko hazia prentsatu egiten da. Olio hau gantz azidotan, proteinatan eta elikadura zuntzetan aberatsa da. Laborategian neurtu egin dute teknikan lortutako olioaren kalitatea. Portzentaia altuenean dugu gantzak, poliinsaturatuak, insaturatuak eta bar. Gehiena, 161 da alfa-linolenoikoa duen gantza. Eta hori da omega 3, baina gero ere dugu linoleikoa omega 6 dela eta oleikoa omega 9. Prentxaketatik ateratzen den zati solidoak ere propietate onak ditu. Guk hazia egiten dugu estrakzio bat, hau da, erauzketa bat. Erauzketa horretatik jasotzen dugu torta bat, solidoa, eta bestaldetik olioa. Baina torta horrek lehen erauzketa horretatik badu oraindik olio portzentaia altu bat. Orduan, berriz erauzi dezakegu eta hurrengo torta bat jaso. Konposizio solido horrengatik eman dizaiguke ere bai teknikoki gaitasuna, elikadura konposatu batzuk sortzeko, adibidez galletita batzuk edo horrelako zerbait. Lio uztaren lehen azterketek agerian utzi dute lortu dituzten zuntza eta olioa kalitate handikoak direla. Orain, prozesua errentagarria egin beharko litzateke segida emateko. Sektorera iristen denerako proiektu hau izan behar da zerbait erakargarria eta errentagarria. Eta gero, horri lotuta esan duguna jasangarri izatea, ekonomia biozirkularra sustatzea, hau da, hemen ekoizten dana, hemen eraldatzea eta hemen erabiltzea arropak egiteko, eta orduan, tokian tokiko ekoizpena sustatzea. Gainera, uste baino irtenbide gehiago izan ditzake liozuntzak beste zuntz batzuen ordezko gisa, eta beste industria mota batzuetara ere bidera daiteke. Hala nola, altzarigintzara, musika eta kirol tresnak egitera edota autoindustriara. Kontutan izan behar dugu ere bai, lioak beste hainbat aplikazio, oso teknologiari lotutako aplikazioak izaten ari dela gaur egun, propietateak horrela ikusten ditugulako ere bai badirelako, automozioari begira, edo aeronautikoari begira, edo biomaterialekin lan egiteko aukera ematen dulako ere bai. Lioaren proiektu honetan jasangarritasuna izan dute ardatz,
21. mendeko erronkei erantzuteko. Emaitza, material iraunkorra, hondakinik apenas sortzen duena eta atmosferara karbono isuria gutxiagotzen lagundu dezakeena izan da.